Irudi hau ohikoa izan da urte askoan Euskal Herriko kostaldean. 60ko hamarkadatik, alga biltze jarduna familia askorentzat diru iturri osagarri bat izan da. Gelidium corneum deritzon alga espeziea da gure kostaldean ugariena, eta horietatik agarra lortzen da. Osagai horrek erabilera komertzial asko ditu, besteak beste, elikagaien industrian edo industria farmazeutikoan erabiltzen da. Azken urteetan ordea, industria horiek agar sintetikoa erabiltzen dute. Gure kostaldean dagoen Gelidium alga kantitatea geroz eta urriagoa baita. Segun zelekuetan, adibidez Kobaron eta Ean, ikusi da 40–45 gutxio dauela. Se está produciendo un cambio. Landaretza aldatzen ari da, eta ez Euskal kostaldean bakarrik. Kantaurialdean orokorrean gertatzen ari da. Bai Asturiasen, baita Kantabrian ere. Euskal Herriko kostaldean algarik garrantzitsuena dudadipe, hau da, Gelidium corneum. Basoetan, aritza edo pagoa izango litzaketena, ez? Neurri haunditsua da, egituratzailea da, iraunkorra, eta honen azpian, honen gainean ikusten dan bezala, beste hontan ere, animaliak topatzen ditugu. Orduan, bera ekosisle primarioa da, animalientzako habita da, animaliak ere jaten dute ez, eta bere mugimenduarekin bekaldean beste espezie asko topa ditzakegu. Euskal Herriko Unibertsitateko Bentos taldeko ikertzaileek urteak daramatzate Gelidium algaren bilakaera aztertzen. Orain 20 urte egin zuten lehen ikerketa lana. Kobaron eta Iger lurmuturren arteko itsasondoa behatuz. Orain 3 urte, 2009an, datu bilketa errepikatzea erabaki zuten, Gelidiumaren inguruan sortzen den komunitatearen egoera zein den ezagutzeko. Uraspira sartzen geanean, badakigu leku konkret nora goazen, eta zer egin behar dugu puntu hortan, inventario bat egitea. Hau da, ze espezie dauden, zerrenda bat egitea, ze ikusten dugun, eta zenbat. Esperimentuan eta ikusi da, igual kolorea asko galtzen dela, leku batzuetan puntu txuritxo batzu daude eta hortikan alga moztu edo apurtzen dela, eta zeo zer ikusten da, baina gehien bat hori orokorrean komunitatea guztiz aldatu dela, ez? Orain urte gutxi Gelidium algaz estalita zegoen itsasondoa biluzik dago gune askotan. Algaren kolorea eta egitura ere ahulduta ageri dira. Landaretzan gertatzen ari diren aldaketa horien zergatia aztertzeko, ingurugiroarekin lotura duten datuetan erreparatu dute Bentos taldeko ikertzaileek. Donostiako akuariumean azken 3 hamarkadetan bildu dituzten neurketak aztertu dituzte. El incremento de la temperatura del agua de mar. Itsasoko temperaturaren goraka da, eta udaberri eta udan euri gutxiago egiten duela. Horrek, itsasoratzen diren elikagai kopurua murriztu du. Estuarioek ur eta elikagai gutxiago daramatelako. Landaretzak horren bestez mantenugai gutxiago du, eta horrek bere ondorioak ditu. Y esto ha tenido sus consecuencias. Justo udan, irradantzia oso handia danean, oso berua, ura beruagoa dago. Eta gainera, olatu gutxio dakagu ze gertatzen da, gure alga ez dala hainbeste mugitzen. Orduan ze dago, efektua lupa izango balitz bezala asko berotzen da alga. Eta bere biologiarentzako hori, okerra da, ez jako ondo etortzen. Espezie txiki bada, igual ez baldin badaka oso papel garrantzitsua komunitatearen barruan, ez da asko igarriko. Baina hitz egiten baldin bagaoz, espezie egituratzaile batekin, gauza asko aldatu aldia. Espezie egituratzaile baten galerak gainerako landare eta bizidunetan eragin zuzena dauka. Gelidium algak babesa eta elikagaia baitira bizidun askorentzat. Azken 3 hamarkadetan itsasoaren temperatura udaberrian eta udan gradu eta erdi igo izanak
ondorio gehiago ere izan ditu alga komunitatean. Espezie berriak agertu dira. Hegoaldearekiko afinitatea daukaten beste espezie batzuk, hau da, exotikoak diren beste espezie batzuk etorri diala. Morfologia simpleko espezie horiek eta iraunkorrak ez diazen espeziak. Hau da, udan aurkitzen ditugu eta gero udazken eta neguan temporalekin espezioek galtzen dira eta momentuz ezin dugu esan ondorio garbide bat edo hori gaizki etortzen jatkola gure hemengo komunitateari, baina momentuz hor daude. Gelidiumaren aldaketen faktore gehiago bilatu nahian, Bentos taldeko kideek hainbat esperimentu egin dituzte azken urteetan uda sasoian. Urazpian, argi ultramorea eta par argia neurtzeko sentsoreak jarri dituzte. Par izeneko argia, landareek fotosintesia egiteko erabiltzen dutena da. Hemen barruan temperatura sentsorea daukagu, batetik eta bestetik ultramore sentsorea. Gero da datuak erregistratzeko memoria bat, eta da seinalea amplifikatzeko. Baina are eta ikusgarriagoa da, sakonera ezberdinetan jarri dituzten 30 tramankulu hauen egitekoa. Algen aldagai fisiologiko eta biokimikoak ingurunean bertan neurtzeko erabili dituzte. Hemen gainean horrelako kubileta batzuk roskaren bidez jartzen dituen, eta hemen barnean alga batzuk. Hau da, inguru hortatik algak hartzen genituen, arroka eta guztiz, eskaltetzeko alga, eta arroka sartzen zen barruan. Orduan honekin jokatu dezakegu alde batetik bestera, sakonera batetik bestera, algak aldatzen. Eta ikusi hemen zegoena, zelan erantzuten duen beste toki batean. Esperimentu hauetan bildutako datuak aztertzeko unea da orain, baina dagoeneko Bentos taldeko kideek argi dute, klima aldaketak itsas ingurunean eragiten dituen efektuak algetan eragin azkarra dutela. Horregatik, algak egokiak izan daitezke klima aldaketak itsas ekosistemetan izan ditzakeen eraginak neurtzeko.